Imanol Isasa, Eibar Klub Deportiboko kirol zuzendaria, beste urte batez talde hau zuzentzen eta beste urte batez borrokalari izateko asmoarekin. Bai ez, hola da, urtetik urtea gure helburua berdina dira, txirrindulari gaztiai aukera ematia eta laguntzen jutia. Eta, urten laguntzaile berriak sartu zaizkigu, babesle berriak. Tartean, BH Metaltek eta Zabala Sagartegia katea baitare. Eta, iruditzen zait urte politia etorko dela. Zer nolako taldea diseinatu duzue? Urtero bezala txirrindulari gazte asko hartu dugu, junioretatik pasadienak. Eta, esango nuke erdi dakagula esperientzia eta berritasunan artean, pixkat txirrindulari gazte horiek desarrollatzen laguntzeko, esperientzia puntu horrekin ikusiko dugu. Nola planteatzen duzue denboraldia? Nahiko antzekoa, beste urtetakoekin konparatuta, egutegia nahiko antzekoa ingo dugu. Kopa Espainiako hemen Euskal Herriko egingo txugu eta gero Torredon Jimeno baitare. Eta, gehitzuliak eta ikusiko dugu, Eta, helburuen artean, Valentziaga, supongo, baina seguro gehiago izango dituzuela, eta baitaz ere, azken urteetan saiatu zarete pixkat kanpora juten. Bai ez, urteroko gauza da, ikusten dugu beste ekipotan tendentzioi dela, gehiago kanpoa jutia. Eta hori bai deigarria dela txirrindulari berriak ekipoa tortzeko momentuan, helburu hori da pixkat taldia Euskal Herritik kanpo zabaltzia baitare, hemengo karrerak itia zutzi gabe. Eta, gero helburu konkretuak ez daude, baina, lehen urtean arruti bilizen ondo kontrarrelogian, eta, ikusiko dugu hor beste pausu eman dezakegun. Gorka Arruti, Eibar Klub Deportiboko txirrindularia, denboraldi berria eta taldearentzat helburu berria. Gure helburu berri, baina azkenen urtero gantzeko dira, gure protagonismoa erakutsi eta aldeun fuga denetan egon. Beti talde borrokalari bezala aurkeztu behar du zeure burua. Hori, azkenen esan duten bezala gure helburutako bat hori da, eta gero aldan postu ikonen alortzea jun eta hoxe, fugataz. Personalmente, zein helburu dazkazu? Jerbaiz, supongo behiz jota gutxi gora bera, nahiz eta oraindik ere itortarte izango duzun? Jerbaiza beti izango helburu bat temporakoa, baina esan ez zela Aitor da beste asko daude baitaren nivela hondiko, baina Aitor beti horregongo da, así que hobeto preparatzen. Supongo daneri gustatzen zuela urtez urte hobetzen jutia eta lastaretan presenteago izatea. Hori da, aurtengo helburua hori da, beste salto bat ematia, karrerako protagonismo neotia eta salto hori emate duen. Mikel Irigoyen, Eibar Klub Deportiboko txirrindularia, bigarren urtea elitetan, eta gutxienetako izango zea maila honetan jarraitzen dezula gogo handirikin izango zara, supongo urten. Bakarra jende gehiago nik uste elite mailan, bai. Talde gaztearekin bat egiten duzu, eta irakasle lanak egin beharko dituzu, supongo. Bronka batzuk bota beharko dire, bai. Eta zuretzat, zein helburu, nola planteatzen duzu urtengo moraldia? Euskal Herriko karrera korritzia eta karrera guztietan disfrutatzia. Eta, si akaso, disputan egotea taldearekin edo zurekin? Beti disfrutatu beharko da, Bertzenaz disputatu beharko da, Bertzenaz hori zertara tortzen gara. Nola ikusten duzu taldea? Ongi talde gaztia, entrenamentu da ongi bildire, así que ikusko da. Eta Mikel Irigoyen entzat, zein da gorrez markatuta guguna arten? Nola? Aurten? Ja badakizu zeguna zanen den, hori, seguraski hori. Sorte hon. Eskerrik asko, Jorge.